Elkarte hau Tolosako Peoiotetxeak babesten du. Tolosako San Esteban auzoan, Tolosa Motor. Saskibaloizaleok, kirolzaleok, ongi etorri Tolosako Euskal Kiroldegitik agurtzen zaituztegu. Gaurkoan partidu berezi bat kontatzeko asmotan, Takek Tolosako taldeak, Azkoite ISB talde izango du aurkari, Iraurki Kirol elkartea. Eta partidu berezia Euskal Kopako partidua izango delako, denboraldi aurran egonagatik maila bat altuagoko den taldea aurran izango duelako Tolosako taldeak. Eta urte honetan esperantza berriak dituelako Tolosako taldeak, EVA Ligan jokatuko duelako. Guzti horregatik, partidu berezi izango da, jenderen aldetik ere harrera bero izango du partiduak, ilusio antzematen armailetan, eta Takeko partiduen artean ere ilusio handia antzematen da. Gurekin partidua komentatzeko Inigo Martiarena dugu, Takeko kideetako bat, ongi etorri. Aipatu dugu, Azpeitiko taldea aurrean, Euskal Kopa da, hauek maila bat altuago daude, partidu berezia gaurkoa. Bai, berezia, gaina urte askotan derbi kutsu bat izan du eta asko ezautzea elkarren artean jokalarik bai eta beti berezia Azpeitiaren aurka jolaztea. Gertuko taldea da, ez da beste maila batean egon, nolako partidua esperoko dugu gaurko honetan, jakinda aurkaria maila bat altuago dagoela. Partidu zaila, ez da, nik uste Azpeitiarrak hasieratik saiatuko dela ritmo altua jartzen eta Tolosaldetik nik uste gehiago saiatuko dela bost-bosteko egoera jolasten, talde modun gehiago jolasten eta talde itxura eman eta aber gau gehiteko gai gehan. Euskal Kopa aipatu dugu, Euskal Kopan 3 multzo daude, multzo bakoitzan 3 talde eta Tolosarrek hau izango dute Azpeitia aurkari ez dakiz aukera duten txapelketa honetan azkeneko fasera iristeko, jakinda multzo bakoitzeko talde onena eta bigarrenetatik onena sailkatuko dela. Bai, ez da, helburua gaur iraztea helburua, baina ez bada lortzen nahi izan behar du tanto gutxigatik galtzea, ez da, biak beste partida aukate, bigarrena, eta bigarrena irabazi eta gaur puntu gutxigatik galdu ezkeo, beti aukera horrengo litzake, bigarren onena bezala sartzeko, eta berez, ilusioa handia egiteio taldeai, txapelketa hor jolastea, lehenengo aldea, eta nik uste burrukatu gautela, eta aukerak eukiko dituela partiduntzea. Tolosarrez eta Azpeitiarrez gain, multzo honetan dagoen beste taldea, Centro de Estudios Mikeldi da, Azpeitiarrek aurreko astean jokatu zuten talde honen kontra, 87-67 irabazi zuten. Ez dakit emaitza horrez horret esan nahi duen, Azpeitarra favorito diren, Tolosarrak? Nik uste Azpeitiarra favorito horiela, ez da, maila bat gorago jolasten haidean ezkeo, gaina fitxaketa dauzkea, Amerikakak dauzkea talden, Tolosarrak berriz etxeko jendeakin bakarrik haidea jolasten. Eta esan behar da lehenko azten klubeko jende ontzala partidua ikusten Azpeiti eta Mikeldin artekoa, eta emaitza pixkat ez dala partidua amaiera arte nahiko ez dugu juntziala gauzak eta gero amaieran lortu zutela bentaja hori. Ogun nik uste paretxu egon daitezkela gauzak. Usoa Kiroldiko kantxan dena prest partidu hasteko, bi talde eta jokalaria prest daude, une batetik bestera hasiko da. Hortxe, Jon González entrantzailea, lehenengo bosteko atera, azkeneko aholkuak eman, da partidua prest, epaile ere prest. Tita baten hasiko da partidua Tolosari dagokionean, maila zigoagatik talde ez dute asko berritu, gazten ganako apustu eginda, posible alda iazko taldearekin maila berrian jokatzea. Ba, esperantza eta ilusio hori daukegu, ezta? Etxeko jende aukera eman, gazteko sofuerte datozte eta talde kompakto bat eginez, gai gehan konpetitzeko. Argi daukeu nik uste ez gala punta-punta neongo, baina taula erdin egoteko taldea nik uste badaula eta ilusioakin eta goga hondikin dago taldea. Partidua jokoan, lehenengo baloi Azpeitiarrentzat, aurrera hauek, Saskiaren azpira, jaurti, errebote hori zinentzako, barrura, utxe da bi. Tolosarra baloia jokoan, joko geratu epaileak, aipatu ditugu jokalari gazteak, gaurkoan minutua pentsatzen danentzat egongo direla, nahiz eta txapelketa jokoan egon, oraindik aurre denboraldian bai gaude. Nik uste gaur horre eserita dauden guztik behaien aukera eukiko dela jolasteko. Aurrenengo partidu ofiziala denboraldikoa, oaindiken denboraldia hasteko 3 aste gelditzeia, nik uste rotazio desente ongo jala eta denak eukiko dela aukera jolasteko. Julen baloiarekin, baloia galdu du, Azpeitiarrentzat baloi hori kontraria sakontuz,
Bigarren aukera hontan, hau ez errebotea Tolosarren eskuetara, ea kontrariasoan beste aldera. Mikel Lakuntzak ezin, ea orain, barrura Binakoa. Azpeitiarrak erasoan, Iradierrek. Kanpotik jaurtiko aldute, barrura pasea kanpotik, Irukoa jaurti, ez, errebote hori, Tolosarrentzat, ea bestaldean Karim bera bakarrik doa, bera bakarrik jaurti, ez da asmatu. Baloia kanpora. Beñat Kamara, Azpeitiarren aldetik, baloia jokoan jarri, aurrera doa. Ez dira kanpotik jaurtitzen ausartu, pasea bai. Falta adieraztu epaileak. 8 minutu eta 31 segundu lehenengo laurden amaitzeko Bina markagailuan. Garrantzitsua partiden hasiera honetan bintzat, aurkareri aurrera joaten ez uztea. Bai, ez da nik uste partidun sartuta emak deula aldeun denbora guztia eta ez utzi bentaja hartzen Azpeitiarrei, bestela behik oso komodo jolastuko dute eta markaioan atzetik ikusita beti zailagoa jolastea. Karim baloiarekin joko antolatuz, pasean asmatu Jon Izagirre, honek ere pasea, Iñaki Amundarain ez egingo du, aurkari asko inguruan pasea bai, ea kanpotik jaurti ez errebotea Tolosarrentzat, ea horrengoan Karim ez da usartu, Mikel Lakuntza kanpora atera da, Karimentzat, pasea barrura, Saskiaren azpian jaurti ez errebote Azpeitiarrentzat, Azpeitiarrak erasoan, Baloia kanpora, Saskiaren azpian horrengoan jaurti hau ere ez errebotea. Puntu gutxi ikusten ari gara, Bina, 2 minutu terdi jokatu direnean. Karim horrengoan. Mikel Lakuntzak pasea. Saskiaren azpian. Falta adieraztu epaileak. Puntu gutxi aipatzen ari nintzena. Ez da gidori zenik komeni zaion puntu gutxiko markagailu ezatea, Azpeitiarrei Tolosarrei. Nik uste Tolosarrei gehiago komeni zaiela markailu bajua izatea. Bai, ikusten ari dana da, akats asko daudela partidua hasiera honetan, ez da? Bi kanastatan ez du asmatzen ez batek eta ez beste kanastazpin akats askokin. Aberroi hobetzen eta pixkanaga animatzean partidua. Julen egia urti, lehenengoa sartu, ea bigarrengoa. Jaurti, hau ez, errebote Azpeitiarrentzat, 3 eta 2 markagailuan. Azpeitiarrek, pasea bai, jaurti, bai. Mikel Lakuntza baloiarekin. Bera bakarrik iskin egin, pasea bai. Iñaki Amundarain, kanpotik ez du jaurtiko. Karimek bai, errebote hori, Tolosarren eskuetara, horrengoan ere ez, hirugarrengoan ere ez. Ez da borrazta Saskian asmatzea, era bestaldean Azpeitiarrek horrengoan. Azkar jokatu, falta epaileak. Aurre denboraldia aipatu dugu, dagoeneko partidu batzu jokatu ditu. Takek etxean jokatu zuen, Frantziaren kontra. Lehenengo partidua, Biken ere asteburu pasa izan ziren, Katalunian. Nolako balorazio egiten da aurre denboraldi honena, etxean irazuten Tarruesen kontra lehenengo partidu hori, Frantziako 3. mailako taldearen kontra. Biken emaitza batzuk onak izan ziren gehienak, partidu bakarra galdu zen, nolako balorazio egiten da? Balorazio oso positiboa, ez da, ikusi da Frantziaren kontra partidu horretan zaila izan zen partidua, atzetik ikusi zian denbora askon, eta gero gai izan zian buelta emateko. Eta Bikeneko txapelketa, urtero jutegan txapelketa da, eta ikusi izanan jokalari fresko zeuden bitarten lehenengo 2 partidu jolastu ditunak ondo, baina azkeneko partiduan ja nekean ahoritu zen, egun gutxitan partidu asko dira eta kosta inzitzaien azkeneko ere bazte, baina balorazio oso positiboa. Jaurti ez, erreboteat Azpeitiarrentzat. Iraurgi taldekoak, falta epaileak.
3-6 markagailuan. Aldaketak Azpeitirren artean, baita Tolosarren artean ere. Goar, Gaizka Maiza, kantxara atera direnak. Azpeitirrei jokoan jarri, errez, eta ez dute asmatu. Oraingoan konduzio beharko da utxegite horiekin. Bai. Hor ez dago, ez pasade konzentratuta jokalari hauek ez dute barkatzen. Hauek gutxineko aukera aukatenen min ematen dute eta hoi ez da utzi behar. Atera duten jokalaria amairua Xabier Goroz oso kontutan hartuak duen jokalaria. Espainiko selekzioekin ibili da, 3x3 munduko txapelketa jolasten ibili da. Gaztea da oraindik, 19 urte dauzke, bai. Ez da jaurtitzaile ona ez da, baina sarrerekin eta mina handi egiten duena eta ondo zaindu harreko jokalaria. Bost minutu eta 19 segundu lehen laurdena amaitzeko. 3-6 markagailuak berdin jarraitzen du. Tolosarre jarriko dute baloia jokoan. Jaurtiketak izango dituzte. Ez, albotik aterako dute barkatu. Karin Biraui. Ibai oraingoan, Ibaik. Goarrekin jokatu, Goarrek ezen aurrera egin. Kanpotik jaurtitzen ez dira ausartu, Saskiaren azpian, bai, 5-6koa. Gaizka Maiza geratu egin nahi, ezin. 3koa ausartu dira Azpeitirrak eta barrura. Ez dago bakarrik guzterik. Gaizka, Goarrekin jokatu. Julenek ezin, 5-9. Garbi dagoena, konzentrazio handia behar dela eta hutsegiterik ez dagoela egiterik, 3koak jaurtitzen horrela ez dagoela usterik. Bai, hemen lehen esan bezala ez da barkatzen ez da, 3koa dagoena Uklesek, lehen urtean Azpeitin jolastezun da denboraldi bikaina egin zuen ez da, Amerikarra da, bai. Eta hauek kobratu egiten dute eta hauek ez dute barkatzen, hauek irabazteko etortzen dira. Azpeitirrak erasoan, ezin oraingoan baloia kanpora. Azpeitirrei jarriko dute baloia jokoan jarri dute. Kanpotik ezin baloia lapurtuko Goarrek. Tolosarra baloiarekin, baloia aurrera, kontuz, Ibai erdiloz zegoen, baloia hartu da hala ere. Baloia kanpora. Ibai, Goar. Jaurti, bai. 7-9, 3 minutu eta 53 segundu lehen laurdena amaitzeko. Azpeitirrak erasoan. Oraingoan. Ongi lapurtu Tolosarrek, kontra erasoa. Azkar jokatu, Goarrei Jaurti, bai. Jaurti eta asmatu, 10-9. Markagailuan aurretik Tolosarrak. Azpeitirrek kanpotik Jaurtiko aldute ez dira ausartu, Saskiaren azpian, pasea bai. Jaurti eta falta gainera. 3 minutu eta 10 segundu lehen laurdena amaitzeko, 10-9, puntu gutxi ikusten ari gara hutsegite asko. Nolako partidu ikusten, nola sartu dira bi taldeak partiduan? Ni uste intenso sartu dela da, baina hoi faltatzaile eskua denboraldi aurrea da eta hendikan eskua hartzeko daude, baina intensia atletik eta nahiko konzentratuta sartu dira eta ni uste partidu polita eukiko dula. Pixkat dinamikan sartzeanen, jokuko dinamikan sartzeanen hasiko gauzak hobeto ateratzen eta partidu polita eukiko du. Jaurtik eta gehigarria. Jaurti ez, errebotea Azpeitirrentzat.
Errebetoetan saskiaren azpian azte ibili behar da. Bai, eta esan behar da, Azpeitiarren jokalari artean daudela 3 jokalari 2 metrotik gorakoak, bai. Orduan, kanasta azpin lehenengo aukera ez bazu hartzen, ja alperri da. Osea, fisikoki askoz gehiago dira eta burrukatuak da behien doblea edo gehiago. Gaizkak ezin. Aldaketak Azpeitiarren lerroetan. Azpeitiarren taldean herriko jokalaria bai, baina kanpotik ekartakok ere bai. Esan dugu hori maila bat altuago daudela. Taldea osatuta dagoela, dagoeneko izena duen taldea da, Iraurgi taldea. Eta hori antzematen da Azpeitean beste kasta bat dutela edo beste maila bat dutela saskibaloian. Ba, ja Lep Platan ez dakit amazkin lau denboraldi edo bost, eta urtero fitxaketa ginez eta kantera lanare oso ondo lantze dute. Oain baloiak indagoen adibidez, bertako jokalaria, Azpeitiko jokalaria da, eta azken urteetan urtero ari da jende berria ateatzen eta Espainiko selekzioa jendea eramate dute eta punta-puntako jendea ateatzen dute. 2 minutu eta 23 segundu lehen laurdena amaitzeko, 10 eta 13, kanpotarrak aurretik Euskal Koparen formatoa aipatu dugu, 3 talde multzo bakoitzean biharre beste partidu bat, fizikok ere garrantzitsua izango da hori, bihar beste partidu bat dagoela jakitea, ez dakit indarra gortetzerik ez dago, baina hori buruan izan beharko da. Bai, argi dago 2 egunetan 2 partidu jolastea oso zaila, baina esan behar da hori Azpeitik atzo amistoso bat jolastu zuela. Bai, lehenengo partidua lehengo astean jolastu zuen Euskal Kopako, baina atzo Lep Oroko talde bat Palentziaren kontra partidua jolastu dut hori da. Orduan beraiek bai antzemango dute neke hori. Orduan ez da eskusa. Azpeitiarrentzat bigarren partidua izango da asteburukoa eta guk biak jolastuko dugunare izango da bigarrena. Orduan paretsu gaude biak. Azpeitarra baloiarekin. Erasoan joko antolatu nahian. Kanpotik ez dute jaurti. Imanol baloiarekin. Barrura doa. Kanpotik orain irukoa. Ez, errebotea Tolosarrentzat. Goarrei jokatu. Gaizka maizak, ezin. Kontuz beste aldean orain, saskiren azpian, Barrura. Imanol Zubizarretak sartu du, 10 eta 15, 5 puntu aurretik Azpeitiarrak. Berriz ere utxe egitea, kontuz berriz ere, eta horrengoan utxe egite larria. Ez dago barkatzerik, hemen utxe egitea garesti ordaintzen dira. Bai, hori argi ikusia gehiegi loratu nahi izan dutela jokaldia, ez da? Pase bat gehitxo nire ustez, eta Imanolek bukatzea zeukena gero saiatu da politia egiten eta azkenen ez dute asmatu. Baina batek ezpada besteak hemen ikusten da Amerikarrek irabazteko gogoa azaltzen dutela eta ez dutela barkatzen. Utxartea Usabal kiroldegian lehenengo laurden amaitzeko minutua eta 6 segundu, 10 eta 17, 7 puntu aurretik Azpeitiarrak. Tolosarrek utxegite batzuk egin dituzte, Azpeitiarrak denak ez dituzte asmatu. Nola ikusten dugu etxeko taldea, atake nola ikusten dugu? Nik uste nahiko txukuna ideala, transizioan galtzen dituzten baloi horiekin kontu zeuki behar da, ze azken bidean galdu ezkero gero defentsako lanik ez dago eta kanasta erresak lortze dituzte Azpeitikok, eta azken 4 puntuak gaizki ezpanago lortutakoak izan dira eta markailuan aldeak horre markatzen ditu. Bestela nik etxeko taldea txukun ikusten dut, atzan lan iten, bai, behaiek baino fisikoki gehiago dian talde batei aurpegia ematen nahi ze eta lan txukuna egiten nahi. Taldea osatzeko garaia da, aurre denboraldi garaia da, abuztoren 27an hasi zen taldea prestaketa lanetan, urriaren 19an hasiko da liga, oraindik hilabete falta da, ez dakit aurre denboraldian nola dago taldea, bidearen erdia egin duela jakinda. Nik uste handik hobetzeko gauza asko dituela. Fisikoki handikan ondo daude, baina nik uste pauso bat gehiago eman beharra daukela talde guztiak eta taktikoki orain gauzak lantzen nahi dira, handik beste hilabete gatzea esan dezun bezala eta hilabete horrek azkenen puntx berezi bat emango die denbora indartsu hasteko. Tolosarra baloiarekin jarri dute jokoan, lehenengo laurdeneko azkeneko minutua, Gaizka, orain bai Gaizka,
Buru altxatu pasea, ea Jon Izagirrek zer egingo duen. Ez du Jaurti, Gaizkak Saskiaren azpira, falta. Sartu eta puntu gehigarria eskuratzeko aukera. Ea Julenek nolako esku erakusten digun. Lehenengo laurden honetan Tolosarrek bi jaurtiketa egin dituzte, bi jaurtiketa libre, bat sartu bestea ez, hirugarrena. Jaurti ez, errebotea. Garrantzitsua finibiltzea jokaldi mota honetan, Estadistiketan, jaurtiketa libreetan portzentaje handia eskuratzea garrantzitsua izaten da. Bai, partidu asko eta asko estuak dienenen, marra hortatik erabakitzeia, eta hortikan jokalari finak bali mauzkezu partidu auskutan garaipenak emate izkizue. Baina hori askotan lantzea dago, baina berezkoare bai da zati bat, ez da konzentrazioa mantentzea zaila da askotan jaurtiketa egitea, baina bueno. Nik uste hobetu harreko atal badala taldean, bai. Azpeitarrek Jaurti hirukoa ez errebotea, Tolosarrentzat. Ea beste aldera, Miguel baloiarekin Goarrentzat, ea honek, atera eginda, ala dio epaileak behintzat, 21 segundu laurdena amaitzeko. Ea, jaurtiketa librea. Jaurti, orain bai. 13 eta 17 lehenengoa sartu, Kaietek. Goarrek barkatu orain, ea, orain bai. Biak sartu. Azpeitiarrak marrazatzera, 12 segundu laurdena amaitzeko, azkeneko jabetza izan daiteke. Hamalau eta 17, Karimi baloia jokoan jarriko du, Azpeitiarrak ikutu, Miguelek eskuratu bai, orain besaka jokatu behar utxe egitea Azpeitiarrek. Zer egingo dute Saskiaren azpitik, ez dut asmatu errebotea, eta amaitu da lehenengo laurdena Usabal kiroldegian, Zakek 14, Azpeiti ISBek 17, 3 puntu atzetik etxeko taldea, lehenengo laurden berdindu ikusi dugu, taldea ez da nagusitu bestearen gainetik, aurre denboraldiko partidua dela antzematen da. Bai, gehien bat ondian akats guztitan, ez da, partidua oso trabatu izan da, baloi galdu asko ondia, eta hori da, oraindikan jendea ez dagoela esku hartuta, bai, lantzeko daudela gauza asko, baina, bueno, nik uste parekatua joala, partidu politxea joa, intensoa joa, eta, atxeen aldira markailu paretsu batekin iriztegan. Eba ligan jokatuko du taldeak aurtengoan maila zigota eta maila berri begira esan dugu, taldea ez dela asko berritu, gaztenganeko apustu egin duela, baina eta azaldegi da, baja, taldea utzi duena, eta berrikuntzei dagokionean gaztea entzako apustu egin da. Ibai Gil bezalako jokalariak, Iñaki Amundarain, Andoni Elustondo, hauek jokalari gaztea dira, arrobitik datoz, zer eskaini direzte jokete jokalari gaztea hauek takeri? Nik uste lehenengo gauza eskaini behar diotena, beraiek daukaten ilusioa ala, ez da? Beraiek azpiti datoze lan asko indute horre iristeko, eta ikuste zai ilusioz bete-beteta daudela, eta taldean hori transmituak ditu, eta gero gauzak alditu zen ondo nahin, ez da? Bakoitza bere jokatzeko modu hauka, akoplatu inbardia taldean barrun, baina nik uste positiboa dela gazte jende horrek emateiona taldeai. Ilusio hitza aipatu dugu, normala da maila zigota ilusio izatea taldeak maila berrien jokatzeko, baina posiblea da etxekoekin bakarrik maila berrian lehiatzea, ze helburu izan dezake taldeak? Esperantza bi daukegu. Apostu egin dugu ikuste genulakoz gai izango inala daukegun taldeakin. Gero igual ikusiko larri edo ez larri, baina gure helburua da taula erdian mantentzea gutxi gora bera. Eta daun talde jendeakin eta jende veteranoa, kalidadeko jendea guar bezala bain ikusi hon bezala,
Da gaztea pixkat konpaginatuz, nik uste gauza politia egitea geula urten. Haze irukoa bigarren laurdena hasteko 17 markagailuan. Eta baloia berreskuratu Goarrek. Bigarren laurdenean bai indartxo atera da etxeko taldea. Goarre baloia jokoan jarri. Karim. Zer egingo du Karimek. Pasan ez du asmatu baloia kanpora. Karim, utzi aldio behar bezala ateratzen? Bai, utzi dio, marraz atzetik daun momentutikan ateratzen da jokalaria mugituak du. Gaizkak ezin. Tolosarrentzat baloia. Miguelek Goarrekin jokatu du. Oinarekin jo du, ala? Bai, azpeitiko jokalariari jodio aurrena oina, baina gero Goarri. Odun paiak erabaki dute azpeitiarrei baloia ematea. Jabetza azpeitiarrentzat. Gaizka presiora. Imanol. Pasean asmatu. Atzera oraingoan. Jaurti... Bai, 17-19. Gaizka. Goar. Ea oraingoan Karimek ezin zuen, gaizka berriz. Pasea. Jaurtiko aldute. Oraingoan ez, bigarrengoan bai. Eta barrura. 19 markagailuan. Hirukoa. Hor bakarri jaurtitzen utzi zaio, ez da komeni hori. Ea orain bestaldean. Gaizka jaurti hirukoa ez, errebotea azpeitiarrentzat. Imanol, falta. 8 minuta 16 segundu bigarren laurdena amaitzeko atsedenaldi luzera iristeko 19 markagailuan. Azpeitiarra markagailuan aurrera bintzat ez toaz, lehenengo helburu estrategikoa lortu duela Takek. Bai, ez da, hori zan, hasieratik partidua ez da ustea bintzat, eta partidua amaiera albalin bada aukerakin iristea. Ikustean ez lortzen egia eta bertsa egitzen nola 40 minututan. Azpeitiarrak, Imanolek ez, hala ere bere intzat izango da baloia. Hamalau segundu dauzkate, jabetza amaitzeko. Presiora Tolosarrak, Saskiaren azpitik azpeitiarra jaurti eta barrura. Erres. Karim baloiarekin. Miguel barkatu. Orain bai, Mikel Lakuntza. Miguelekin. Jaurti ez da iritxerekin. Azpeitiarra baloiarekin. Imanol Zubizarreta. Barruraino, galdu egin du. Ea Tolosarrek beste aldera azkar. Karimek. Jaurti eta bai. Mikel Lakuntzak 2 puntu. 21. 7 minutu eta 22 segundu. Atsedenaldi luzera iristeko. Ebaliga aipatzen ari gara. Ebaligan 14 talde izango dira. Lehenengo multzoan dago kokatuta Take. 13 aurkari izango ditu beraz. Tartean Nafarrak izango dira, baita Errioxarrak ere. Kantabriatik 3 talde ere bai. Gaztela eta Leondik beste 3. Ez dakit nolako maila dagoen eba maila honetan, nolako jokalariak ez dituzten taldeek, nola osatzen dira taldeak? Egia esan ez dugu asko ezagutzen, baina sare sozialetan eta irakurtzea aukidunan arabera eta bakiu fitxaketa asko egon diala beste taldetan. Kantabriako 3 taldetan Amerikak bat dago talde bakoitzan adibidez, kobratzen ari dana. Kastillako taldeak indartsuak dira ere bai. Azken finen, paretsu pentsatzenak ibiliko gala Euskal Herriko taldeak izango da.
Baina ez dugu baztertzen, etxe gogor lanin behar da, etxeko partiduak atera dira, eta kanpotik etortzen dian talde guzti sufritu arazin behar zaila hemen irabazteko, eta hori lortze bali badu, seguru maila mantentzen deula. Euskaldunen artean, EASO, Arrasate, Santurtzi, Askartza, Mikeldi eta Zizur Nagusiko taldeak daude, Errioxatik Logroñoko taldea, Kantabriatik Santanderdik 2 talde, Kastainetan beste talde bat, eta Gaztela eta Leondik Valladoliden 2 talde, eta Burgosen bestea. Horrek eragingo du, bidaiak ere orain baino luzeagoak izango direla, kanpoan jokatu behar denean, eta horrek ere bere eragina izan dezake, Valladoliden jokatzen den kasuan adibidez. Bai, ez da hor, azkenen bidaia luzatzen danean, jokalarien eka luzatzen da, bai, konzentratzeko ere zailagoa da, ez da berdina etxetikan orduetera jolastu edo egun guztiko bidaia bat eginda gero jolastu, ez da. Alde hortatik ez dauko esperientzik, baina bueno, ilusioekin goaz eta ilusio horrekin gai izan behar dugu beste guztiai aurre egiteko eta partidu txukuna jolasteko. Azpeitiarrak erasoan, 21 eta 23 aurretik dira. Kanpotik jaurti ez errebotea Tolosarrentzat. Tolosarrak erasoan, jaurtiko aldute jaurti ez errebotea Azpeitiarrentzat. Azpeitiarrak lasai, presarik ez dute. Kanpora baloia, ea, oain saskiran Azpeitik, ez. Jaurtik eta gehigarria, 2 puntu ez gain. Ibail Gilkantxara, Julen Aulkitxora. Jaurtik eta libre Azpeitiarrentzat. Jaurti ez errebotea Azpeitiarrentzat beraientzat. Errebote gutxi ari gara eskuratzen, Tolosak errebote gutxi ari dira eskuratzen. Bai, hor altueran diferentzia ondia daula esan behar da. Azpeitiarren barruko jokua oso indartsua da eta zaila da behaien aurren erreboteak hartza, baina horregatik ez da burukatzen jarraitu behar da eta ez da baloi bat galdutzat eman behar. 27 6 puntu aurretik Azpeitiarra berrizera aukera izan dute. Azkeneko 2 minutuetan lekua galtzen ez dute esango, baina Tolosarrak erdilo daudela esan dezakegu. Bai, ez da, garbi ikusi aurreko jokaldian Azpeitiarrik baloia lurrera bota gabe, jokaldi oso bat jolastu dute eta 2 batekoa lortu dute, ez da. Hor ikusten da Tolosarra janekean aritzen ari diala eta Jon konturatu da eta errotazioak behin da berriz sartzen ari da eta haber mantentzen duen pixka ritmoa. Jaurtik eta libre Azpeitiarrentzat. Jaurti, bai, sartu, ea bigarrena. Jaurti, hau ere bai. Tolosarra jarriko dute baloia jokoan, 21 eta 29. Iñakik, pasea Ibairi. Baloia Tolosarrentzat. Goarre jarriko dut jokoan. Ea, saskiaren azpian, Ibaik ezin, orain kanpotik ea. Ezin pasean asmatu, kontuz Azpeitiarren kontraerasoa. Eta bai, erre txutu zaio, 21 eta 31 10 puntu aurretik Azpeitiarrak. Hemen aurrerapauso nabarmen egin dute azkeneko minutuetan, Tolosarrek ez dute asmatu eta utzi egin dute pase batzuetan. Hemen 2 minutu lo hartu ezkero ikusten dugu 10 puntu galde Azpeitiarrentzat. Bai, ez da garbi da, hor utxe egitek garesti ordaintzen diala eta talde hauek kontra gehiago. Bai, intensia handiakin defenditzen dute Azpeitiarrek, pase erreztasunik ez dute ematen, Tolosarra sufritzen nahi dira, eta horren isla da emaitza, ez da. 2 utxe egitekin, 2 saskirak eta errez sartzen dituzte eta markagailuan alde egin dute.
Hortzik ikusten ditugu Tolosarrak Jon González entrenatzailea ari zaizie esplikazioak ematen ez dakit. 20 eta 31 markagailuan, 5 minutu eta 20 segundu atsedena dire iristeko. Zer esan behar entrenatzaileak etxeko jokalariei? Lehenengo gauza animatu inbar ditu, ezta? Naiz markagailuan atzetik joan lanean jarraitu behar dela, eta gero berak ikusten dituen hutsuneak kantxan horiek alik eta argien azaltzen saiatu behar du. Eta jokalariek kaso egiten badute, emaitzak kantxan ikusiko dira. Hortxe utxarte amaitu eta berriz ere jokalariak kantxara. Arna sartuta, ultragoxka eginda, bero egiten du egia esateko kantxa honetan. Armaia eta mintza bai, jokalariek hori ere antzemango dute. Otxuta gongo dira bertan jokatzen, baina iraila da, bero egiten du eta kantxan antzematen da. Asko, baina ni jokatu ez dut egiten, baina entrenamenduetan eta egoten naiz eta izugarrizko bero egiten du hemen. Udara partean gehien bat eta ez dauke ez lehiorik, ez dauke ez erririkia, orduan nola dena itxia dan, izugarrizko bero egiten du. Ez dute asmatu erasoan, Azpeitiarrek beste aldean orain. Kanpote jaurti, bai, irukoa, 21 eta 34. Zagit, 9 eta utxiko partziala edo ez dut apuntatu, baina Azpeitiarrak partzial ona eskuratzen ari dira. Bai, nik uste 21 ere bai jungala. Orduan 13 eta utxiko partziala izango zen, eta ikusten da fisikoki aldeak eta nabarmenagoa dela. Tolosarra baloiarekin. Mikelek zer egingo du. Jaurti iruko izan daiteke ez, errebote Azpeitiarrentzat. Azkar Azpeitiarrak. Saskiaren azpitik. Sartu eta puntu gehigarri eskuratu dezakete gainera. Ez dakiz zorte kontua den, baina zorte dugutzen ari dira puntu gehigarrien falta horietan. Bai, ez da, uste inditen falta gehienetan bi gehi batekoa lortzea zegoen eta mitzat lortu dutela, eta min handia egiten nahi dira bantxe bertan. 21 eta 36 eta 37 puntu eskuratu dezakete. Jaurti, bai, 21 eta 37. Mikel baloiarekin. Aurrera. Oraingoan azkar jokatzen Tolosarrak, Iñakik. Mikelin jokatu, berzere Iñaki. Saskiaren azpian ezin, falta. Zaleak ez da behadoz. Ez, netzako ez da erasoko falta bat izan, ez da? Aurretik nahi zitzen defenditzen, besoa jarri dio mantentzeko, baina epaiak ikusi dunez falta egon da. Azpeitiarrentza baloia. Atzetik jokatu, losa jokatu. Jaurti, bai, Azpeitiarrak ikustea ematen du Saskiolan jokatzea erraza dela, Bai, ez da, oain Saskirak eta sartuen jokalari ikusita gehiago, ez da, urte asko daramatzaia goi mailako Saskioloian, Ander Garruti da bera, lehenko urtean etorri izan Azpeitira, aurretik Gasteizen jolastezun, eta eskumutur oso fineko jokalaria, eta erakusteari da zen mailako jokalaria. Tolosarreko 20 puntutik 23 igotzen lortu dute peintzat, minutu askoren ondoren, 23 eta 41 Azpeitiarrak badoaz. Tolosarrak zerbait behar dute lehen bailen, 3 minutu terdi falta dira, atsedena dira iristeko. Zer egin dezake taldeak 3 minutu hauetan, markagailu pixka ditxuratzeko behintzat? Nik uste lehenengo gauza inbak dutena lasaitasuna abiatu, alik eta utxegite gutxiena egin. Esan behar gare bai, Jon ja utxarterik gabe daoela gehiago eskatzeko, zebiak eskatuta dauzke, orduan kantxan dauden jokalariak beraiek erantzun behar dute. Jon Izagirre, Karimek aurrera egin nahi, Jaurti nola doala falta. Hor kantxan, jokalari veteranoek, berain kastera gutxi beharko dute, berain veteranotasun hori horrelako erabakiak hartzeko gazten aurrean, gazten indarra bai izango da, baina esperientziak ere balio du. Hau jarki da, esperientziak asko balio du, ezta. Baina kantxan dauden 5 jokalariatik Jon Izagirre izango da zaharrena eta gaizki ezpanago bintzat 27 urte dauzke. Bai, eta beste 4 jokalariak dira 22 urte, baina gutxiko dituzten jokalariak.
eta, bueno, esperientzia ez dagoenen beste zerbait bilatu behar da, ez da, jarraitu behar da lanen, burrukatu egin behar da, eta segitu egin behar da. Ez du asmatu hau, 23 eta 41, errobeta Azpeitiarrentzat. Azpeitiarrak erasoan. Ez dute Iruruko Jaurti, barrutik ere oraingoz ez dira ausartu, kanpora oraingoan. Azkar jokatuz, eragoan Jaurti, bai, Irukoa. Irukoa, 25 eta 41. 23 eta 41 barkatu. Oraingoan ez dute asmatu presak Tolosarrak, presa ez da lagun ona, Ez, da gutxiago markaiun atzetik zoazenen, ez da, ze akats gehiago egitea eramate izu eta akats horiekin azkenen aurkariari abantaia gehiago emate izkiozu eta arazo gehiago. Azpeitiarrak ez dakit beste martxa sartu duten edo, lehenengo laurdena berdindua izan da, ongi eutsi dio etxeko taldeak, baina bigarren laurdena eta batez ere azkeneko 45 minutuetan beste martxa sartuta, erraz doazela esan daiteke. Bai, nahiko errazari da jogatzen, Tolosarren defentsa aldetik bai erreztasun asko topatzen ari dira, ez dira iristen baloia ongi defenditzera, laguntzak ere bai zaildu egin dira, nekea azaldu da eta olako egoeratan zaila da zu baino gehiago da talde baten aurka jolastea. 2 minutu eta 22 segundu atxeden aldera iristeko, 23 eta 47 markagailuan. Tolosarra baloiarekin. Gaizka. Irukoa ez errebote hori. Errebotan norentzat. Jonek ezin izan deskuratu. Jaurtik eta libreak. Tolosarrentzat. Asmatu behar lukete. Markaioa dagoen bezala ikusita. Ea, Jon konzentratu Jaurti. Ez du asmatu. Ea, bigarrena. Jaurti, hau bai, 24 eta 47. Azpeitiarrak erasoan. Pasea beste aldera, bakarrik Irukoa, ez, errebotea, Azpeitiarrentzat. Ea, oraingoan, Saskiren Azpitik, iskin egin, Jaurti, sartu, eta lehengo egoera antzekoa. Bai, beste bigei bateko bat atera dugu kanasta azpin, ez da, ikusi da, 3 jokalari junga baten aurka, eta alare Saskirak eta lortzeko gai izan da. Esan bak dare bai, Tolosako taldean utxuna handi bat barrun da, ez da, kaietik uste dugu bankion esita daula, baina lesio baten gatik ez da jokatzeko modun, eta Jon azaldegire ez da, dia bi jokalari garrantzitsuk etxeko taldeantzat, eta utxune horiek nabaritzen ari, bai rotazioan eta bai kalidade aldetik bai. Zalei dagokionean, gaurkoan ere Usabalen jende asko etorri da, nahiz eta aurre denboraldiko partidua izan, nahiz eta Tolosan beste hainbat ekintza egon ere, Saskibaloi jendea ekartzen du, Saskibaloi zale ugari dira herri honetan, eta aurtengoan Saskibaloi ona ikusteko aukera izango da, eta jendeak aukera izango du ona etorri, eta atakerekin gozatzeko, Saskibaloirekin gozatzeko. Bai, ez da, lehen aurten maila ona zeon, eta aurten ja maila bat gorago, nik uste jokalari oso ona pasako diala Tolosatikan, etxeko jokalariak aurrera pausoa emango dutela, joko aldetikan, bai, eta partidu politxak ikusiko ditu, gogorrak bai izango dira, baina bueno, ilusiokin eta gauzak ondo inezkio nik uste poz handiak emango izkiguela aurten bai. Gaurkoan sarrera doan zen, Usabaleko armaia 3 laurdena behintzat beteta dagoela esan dezakegu, jende gazte asko ere ikusten dugu bertan, horre esan du jendea etorriko dela, etorkizuna baduela Saskibaloiak hemen, eta demoraldiari begira take txartela atera du klubak, helduek 25 euro ordaindu beharko dute, gazteek 10 euro, eta laguntza txartelak ere 10 eurotan egongo dira, eta horiek eskuratzeko aukera uda guztian egonda eta horrendik ere badago. Bai, eta iraia amaitu eta urria bitartene bai egongo da, ez da hor sarrera kobratuko da urten eta abono txartela horiek horregatik atea dira, ez da, zaletu finei,
bentaja hori emateko eta sarrera hori merkexio ateatzeko. Taldea babesle bilare ari da, babesle nagusirik ez du, klubetik esan zen babesle txiki asko lortu nahi zituztela, babesle handi baten ordez, hor badakigu taldea lanean ari dela, ez dakit, babesle handi bat behar aldu taldeak, edo ongi etorriko alditzaioke. Hombre, denak dira ongi etorrik ez da, baina ikusteuna da, babesle handi bat topatzeko zailtasun asko daudela. Orduan, saiatu geha, babesle txikiagok, baina alditeun eta gehiena topatzen, eta hortan nahi gau handik lanen, eta iraien zehar beste proiektu batzuk daude, ondo ateatzean, eta azken finen diru espalima dago proiektu hau oso zaila mantentzea urte gehiagotan. Atxeden adire iristeko, minutu bat eta 19 segundu, 24 eta 49, kanpokoa gaurretik. Atxeden adire iristerako, etxeko ekstra egin dezaketen, markador itxuratzeko bentsat, Gaizka Maiza. Pasea bai, jaurtik, kanpotik, goarrek, ez, errebotea, Tolosarrentzat, orengoan bai. 26 eta 49. Azpeitarrek azkar jokatu nahi. Utxe egin dute orengoan. Tolosarrentzat baloia. Miguele jarri du jokoan, Gaizka orengoan. Gaizka gaurrera, zaila zen. Erre txokatu behar da aldela. Bai, ahalik eta errezena jolastuak da, aurkariari ahalik eta aukera gutxien eman, eta aukera dagoenean aprobetxati. Ikusi dugu orain Jonek bi saskirak eta jarraian sartu dituela, bai, Azpeitiarrak ematen du igual pixkat lasaitu egin direla eta aprobetxatu egin behar da gora hau. Azpeitiarrak erasoan jaurti ez errebotea Tolosarrentzat. Goar, 14 segundu laurden amaitzeko. Beste aldera, bakarrek Miguel. Miguel ez da jaurtitzen ausartu. Baloi Azpeitiarrentzat. 10 segundu falta dira, presio zorrotza egin beharko da, aldela baloi eskuratu. Azpeitiarrak aurrera, baloia beraiena da, saskiren azpian, jokaldi azkarra eta asmatu. Jokaldi landua, hori entrenatuta zegoen. Bai, ez da azkar jolastu dute eta Tolosako defentsa guztia baloiari begira zegoela Bizkaia oso ondo harrapatu die eta holakoetan kanasta azpian bakarrik ez dute barkatzen. Bigarren laurdena amaitu da, atsedenaldi luzera iritsi gara, Tolosa Gusabal kiroldegian, gogoratu markagailuan takek 28, Azpeite ISBek 51, lehenengo laurden berdindu izan da, bigarren laurdenetan Azpeitiarrak aurrera egitea lortu dute, ikusiko dugu bigarren zatiak zer ematen duen, lehenengo zatiak eman duena hause. Jokalariak atxeden hartzera, guk ere atxeden hartuko dugu eta laster gara bigarren zatiaren kontakizunarekin berriro bueltan.